mikroa behar dugu itzulpena egiteko. Bai, leku zoragarria da futbolean jokatzeko, giroriko onena, benetan jokatu duan giroriko onenetako bat. Ba, genekin lehendabiziko 25 minutuak gogorrak izango zirela, beraien jokatzeko modu biziagatik, baina gero, azitzen joan gara eta bigarren denboran hobeto moldatu gara eta baziduen mehatxu gehiago egin ditugula. Eta horri esker, irabazi ahal izan dugu eta oso pozik gaude. Eta Trossard, Martinelli jokalariek gai dira ordezko izan da gola sartzeko. Oso garrantzitsuak izan dira, batzuetan lehen zatian, lehen hamaikakoan daudenak baino garrantzitsuago. Eta beste taldekoak nekatzen hasten direnean, Piero sartu da eta oso ondo jokatu ditu, bera minutuak eta gauza berbera Kristianek. Kaixo, Mikel. Eta Gabi Martinelli buruz zerbait, behar bada ez da berarentzat oso denbora egokia, konfiantza falta izan du, kritikak izan ditu. Nolako izara daukan, nik asko maite dut, Gabi, bere jokamoldea, bere konpromisua, bere positibotasuna, bere lan egiteko gogoa, eta benetan kualitate asko ditu taldearentzat, eta oso pozik nago ekintza horietan, jokaldi horietan asmatu duelako. Mikel, taldeko jokalariak Gabiren inguruan jarri dira gola sartu duenean, eta Gabriel Jesusek esan du merezizuela. Zer pentsatzen duzu horretaz? Hori da espiritua, beraiekin lan egiten duanean, eta talde honetako kide bihurtzen garenean ikusten dut, nola zaintzen duten elkar, nola nahi dituzten gauzarik onenak, beste bentzat, eta Gabik lan asko egiten du, eta momentu zailak bizi izan ditu. Baina esfortzu handia egiten du eta berentzat hau oso garrantzitsua izango da. Kaixo, Mikel, antzeko zerbait, baina uste duzu nolabait Gabik uste zuela, zerbait frogatu behar zuela, berentzat ez da erraza izan. Uste duzu honek konfiantza emango diola, etorkizunera begira? Ni seguru nengoen Gabik reakzionatu ingo zuela, listoia igotzen diozu eta beti maila ematen du, etengabe dago, hobetzeko prest, bere burarekin oso zorrotza da, eta seguru nago konfiantza irabaziko duela, benetan aparteko jokalaria delako. Berarentzat, estanatoki berezia izan da, Zubiren kasuan, nola iruditu zaizu? Nik uste dut oso ondo eraman duela partida, aurrera joan den neurrian hobeto, ulertu duelako nondik bilatu genezakeen atletiken ahulunea, eta oroar oso ondo. Ez bakarrik ez da erdian, nik uste dut gutxiagotik gehiagora joan garela, eta espazioak aurkitu ditugula. Kaixo, Mikel, Alberto Negro, Radio Euskadikoa. Zer sentsazio utzi dizu atletikek batez ere lehen zatian? Oso ondo landutako taldea dela, oso horrak direla, oso garbi daukate zer egin behar duten, entrenatzaileak nortasun handia ematen diet, konpontzen zailak diren jokaldiak egite dituzte, gero bigarren zatian behar bada jetxi egin dira, horreka handiagoa eduki dugu, beraie gehiago gustatu zaie behar bada, zailtasun gehiago izan dituzte korrika egiteko, baina giroa paregabea da, eta... Mikel Luis, 36 segundu pasatu dira, Martinelli sartu denetik golera. Beraz, asistentzia zurea izan da, edo... Oso zaila da, benetan emozionalki bankilloan jokalariak. Guztianik badakit zer esan nahi duen jokatzeak beraientzat.
eta norbait aukeratzen duzunean besteak decepzionatu egite dituzu, baina begiratu diot eta ikusi du prestatuta zegoela, baita Leo ere, konfiantzaz jokatu du, eta berain artean egonten konexio hori oso garrantzitsua izan da, eta uste dut aurten asko lagunduko digutela. Kaixo Mikel, sartzen direnei buruz esan duzu, hasierako jokalariak bezain garrantzitsuak izan daitezkela, hori mezu hori klabea da, kompetentzia handia dagoelako, hori rugbitik hartu duzu pixka bat, ez? Bai, eta asko gustatzen zait hola izatea. Izan ere, egia esan da ez dago, beste hitzik jokalariak deskribatzeko, denak izango dira garrantzitsuak eta beraien minituen kalitateak emango digu gure denboraldiaren kalitatea. Zer zapore gutzi izu San Mamesek, zaleen bultzada, eta, bueno, zur ustezia garrantzia izan duen, atletikak izan duen irteteko moduan? Bueno, izugarri gustatu zaituenetan, Nik uste dut izugarrizko konexioa ikusten dela jendea eta taldearen artean, nola bizi duten jokoa, nola bizi duten partida, eta hori berehala iristen da jokalarien gana, eta banekien partida zaila izango zela guretzat. Guardianetik, nik jarraitu nahi nuk Mikelek esan duen gauza batekin, taldearen sakontasunaren garrantzia eta emozioa kudeatzea. Alineazio bat erabakitzen duzunean, decepzionatu egiten duzu norbait. Zer dingo duzu, minutuak banatu mundu guztiak garrantzitsu sentitu dadien. Zaila da zati emozional horri aurre egitea. Hombre, jokalarik badakitenik zer sentitzen dudan, eta norbait utzi behar duanean deialetik kanpo edo bankiloan mingarria zait, baina nire lana da nik hartu behar ditut erabakiak. Hain zuzen ere, irabazteko posibilitatea handitzeko. Eta badakite hori dela arrazoi bakarra, nik erabaki bat edo beste hartzeko. Batzutan asmatuko dut, beste batzutan ez. Jokalarik badakite, gure neurria eman nahi baldin badugu, ulertu behar dutela hori partidoen barruan eta entrenamenduetan ere bai, eta gauza hauek denak oso kritikoak izango dira, denek jokatuko dute hori garbi daukat. Uste danak daudela, ez dut entzun azkenengo galdera barkatu.